gu Monika, Miren eta Ainara gara, eta guk gaur aurkeztu dugu Ez dadin bizitza eten, zaintzari buruz idatzi dugun liburu hau. Pixkat kontatu duguna gaurko aurkezpenin da, ba maitasunetik eta kezkatik helduarela liburu hau idaztera, ba bizitzari dotzegun maitasun horretatik, baina bizitzan bizigarritasun hori arriskun ikustean kezkatik, eta bebai, nondik edan dugun hau idazterako ordun, izan dela, mugimendu feministan gogoetatik eta gogoetetatik, eta baita berri askotan, bestelako zaintza eredu baten ingurun garatzen gabizen prozesutan, ezagututako jente guztian ahotza biltzen da, edo saiatu gara behintzat biltzen, eta nondik egin dugun pixkat liburu hau, ez? Egin dugula gure esperientziatik, eta bebai gure privilegioekin kontziente izan da, eta zapaltzen gaitxuen edo gurutzatzen gaitxuen bere izkeria horrepe bai kontutan hartuta, baina handi baten subjetibitate horretatik, ez, idatzi dugu, kontziente izan da nun gauden, eta hortik gogoetatu dugu zaintzan ingurun. Etenaren ideia jaso dugu bai tituluan, eta etena izan da gure ideia ardatza edukiak lotzeko, izan ere ikusten dugu, egungo zaintza regimen bidegabe eta diskriminatzaile honetan, bizitza asko diala eteten dianak, ez? Erregimen horren oinarrietan sakundu dugu edukietan, eta horren eraldaketarako gako batzuk edo jarduteko bide batzuk ere landu edo hoien ingurun gogoetare egin dugu. Eta pilpirien dagoen gai bat da, zaintzarena, oraintxe izango dugu azaroan 30ean ere greba feminista orokorra, handik eta hemendik entzuten nahi gean eztabaida bat bada, baina guk pixkat zuhurtziaz nahi diogu begiratu horrei, arriskoa ikusten diogulako, kontzeptua bea ustutzeko eta mugimendu feministak, ez, mai gainean jartzen diogun potentzial politiko hori guztia, ez, kentzeko. Orduan hortik nahi diogu, ez, heldu gaiari eta zentzu horretan, iruditza zaigu garrantzitsua dela aitortzea, gure agenda politikoen erdigunean jartzea, ez bakarrik azaroan, azarotik aurrea, ez, dakagulako ere erronka handi bat herri honetan, eta gu pozi gaude, eztabaida horretan, gure aletxoa jartzeko alegine honengatik.